erabaki nuen ikastar hori eite apur bat lehen bego nintzelako aisialdiagaz lotuta gauda lekuetan, herriko ludotekan eta lanean, eta ikusten nuelako utzune bat esiketa premia bereziak dekiesen aurrekin edo, bueno, anistazun funtzionalak edo zingeratakoa dekiesen aurrekin lan egiteko orduan edo. Ba, askotan, horretako hor bat edetortzen zanean, ezken duen jakiten zelan erantzun, aisialdi egoki bet eta kalitatezko aisialdi bet eskaini alizateko ba, aur guztieri, ez da? Eta orduan erabaki nuen, ba, ikastaro behitea izan aldala, lehengo oinarri bat edo, arlo horretan gero eta gehiago jakiten joateko, eta holan kalitate hobeauko edo kalitate honeko aisialdi eredu bet eskaini alizateko aur guztieri. Badakigu hor bakoitza mundua dala, baina danok dekoguz bakoitza bere berezitasunak, bere gauzak dekoz, baina danok dekogulako eskubidea, ba, aisialdi hon batetaz gozatzeko, ez? Eta burtsu bet horregaitik emon egun izena ikastaroan. Eta egie da ikastaroan pilo bat ikasten dala, nik pilo bat ikasi nuen, eta gero praktikan momenturen baten bebai ikastaroko gauzak praktikan ipini behar direnean bebai, ba, ikusten da, benetan erabilgarri izan dela ikastaro horretan ikasi izan dugu.